Ara, kaixo lagunak, zer muzo dute ba, Gau berezi honetan, hemen gaituzue, Mari Domingin da Bidjok, azkeneko lantxoak prestatzen zuengan inguratzeko. Mari Domingin? Bai, mezu pila bat jasoitugu, oso pozik gaude. Ta gu postegea zuen mezuak jasotziaz, eta segizazuen mezuak bialtzen. Zuen lagunai, zuen atxonamonai, familitartekuai, gaixo daudenai, preso daudenai, urruti daudenai, oso pozgarria da mezu horiek jasotzia. Ta biharra hundila dago, eta segizazue mezua bialtzen. Hartu papera eta hasi idazten. Guri emategoen poza berbera emango diozue bai lagunei, familikuei eta gurasoi. Jakingo dezuenez, aurten ez geha kalez barren ebiliko. Baina, lasai, topatuko gehan nun batxe. Ingo dugu ere lantxua, Mari Domingi? Dudik gabe, lasai hon zaizte. Guk badakizu dakaula txirrikitu magiko bat, eta gu handik begira egon geha. Ta txintxo portatu zeatenak, seguru izango zuela zehose. Eta biurri showak izan zeatenak, baita, denentzako izango da zerbait. Hau gure laguntzaile Isabel da. Ezinbestekua gure lanian. Sestuak gainezka dazkau opariz. Ta aste aguez banaketan jat seitun. Baina, ez ahaztu beti bezala guk lan asko iten digula gau hontan. Orduan, badakizue guri atetxo sarreran edo lehioan edo utzi behar gaituzuela pixka bat, bokau bat, bai? Txoixo pixka bat, ardo pixka bat, han utzi, ate onduan guk hoize jan eta lanien jarraitzeko, zuidi lan opari guztik usteko.